UPV-EHUko Zientzia eta Teknologia Fakultateko dekanoa naizen aldetik, ongi etorria ematen dizuet zeuoi guztioi fakultate honetako irakaskuntza eskaintzari buruzko informazioa jasotzeko hitzaldira. Irakaskuntzan eta ikerkuntzan esperientzia handia duen zentroa da fakultatea. Izan ere, duela gutxi, 2018-2019 ikasturtean 50 urte bete zituen. Zientzia eta Teknologia Fakultatean gure ikaslei maila zientifiko-teknikoei dagokien ondo zuzenduriko eta kalitatezko 9 gradu titulazio eta gradu bikoitz bat eskaintzen dizkiegu. Fakultatetik ikasleen nazioarteko mugikortasuna sustatzen dugu. Egun elkartrukeko 150 baino hitzarmen gehiago sinatu ditugu Europako, Latinoamerikako, Ipar Amerikako eta Asiako unibertsitateekin. Irakaskuntza eta ikerkuntzarako guztizko dedikazio hori esker, ezagutza esparru anitzeko eta kualifikazio handiko irakaslekoa daukagu fakultatean. Aipatu beharra dago, gure irakasle ia guztiek euren jardueraren zati handi bat oinarrizko ikerketan edo ikerketa aplikatuan ematen dutela. Parte hartzen dutelarik bai eskualdeko zein estatuko naiz nazioarteko ikerketa proiektuetan. Hori dela eta, ikerketa da fakultatea definitzen duen ezaugarri garrantzitsu bat. Zientzia eta Teknologia Fakultatea produktibitate zientifikoaren eta ikerketaren bidezko diru sarrerei dagokienez UPV-EHUko lehen posizioetan dago. Horrek kalitatezko ikerketa zientifikoaren ikuspegitik Euskal Autonomia Erkidegoko erreferentzia zentro bilakatzen du fakultatea. Aipatutako fakultateko langileen kualifikazioak aukera ematen die gure ikaslei formakuntzara zuzendutako unibertsitate hezkuntza bikaina jasotzeko. Horrez gain, gradu amaierako lanak ikerketa arlo desberdinetako puntako ikerketa taldeetan egiteko posibilitateak gure graduatuak lan merkatura sartzea errazten du. Zentzu horretan, karrerako azken ikasturtean, praktikak enpresetan burutzea zentroko politikaren helburuetarako bat da.